Eta esnea zer, bezerak aukitzen zen du esan? Bai, etxe fijoak. Etxe fijoak. Eta astoagaz ekartzen zen duen esnea, edo... Hori azkenera arteño ez. Lehenengotan eskuz. Inda okarrete, 12 urtekaz azite, nik ez dakit, igual, pantano bilarreleko abeteteko beste esne. Ezin biziten, ez ditorte ginen, ni baini urte zarra usanan neuez, eta ekartekin duzen kantin 10 litro eukiesan barruen. Da kantini berak eukiesan kilo biterdi. Orduan, 12 biterdi, eskubako txan. Gogorra iziten zen, euri iziten zen orduen. Da gero urteun orduen plastikuek, gabardine plastikuzkoak erosiuzku zen. Baina ikak guztet neko zen hankak. Eta ordura arteño, bai, euri asko bazan, aitek lagundute euskun bajatuten. Da zelan ekarte zitu esan orduen gizonezkoak. Paluet, emini, ez dakizu txinoak zelan ekarten ditu esan, otzarabi aldea bakatxan, alantxek, azka egite. Da, beste eskuegaz, gordozola. Da gero, guaz eginan orduan jata espazian holango euritzuek egunek, gordozola, kirtena sartu amentalara bilten gindu. Amentaleko garrien, ez da? Eta goie joan etxatzun atzera eta aurrera, zintetxu betea zamea ez du. Konponbidea topa behar, ez da? Eskurik ez, libre eta... Atertuten bazan, bidean, izikantinez eleien, guardozola sarratu, eskegien batetik, eta atzera behar,